Kermanen eskulanak. Blanka! Kaixo, Kerman. Kaixo, zer moduz? Ondo? Bai, bueno, aizu. Hau helda zuen baserria. Posiblea otera. Erabat berrituta dago. Bai, espaldian egin genduen, ezara etorri bizitan eta... Bai, egia da, noiz gonbidatu ninduzun? Posiblea da duela 5 urte izatea? Ba, agian bai. Eramat narraza naiz, baina bueno, gaur zure bustingak ikusi nahi ditut. Posiblea da gaur ikustea? Bai, noski. Ba, guazen, bai. Bueno, Kerman, ikusi bakarrik ez, lanean ipiniko zaitut berehala. Ai, ze ondo, bustingan lantzen ere ikasi nahi dut. Posiblea da gaur ikastea? Venga, iaz nola moldatzen zaren ikusiko dugu. Ai, ghost pelikulan bezala. Posible da museoa ikustea? Galdetuko dugu. Gogoan izan, posible da, edota ez da posible esango dugu. Kontu zorren bestez, posiblea da eta antzekoak ez baitira zuzenak izango. Aizu, Blanka, hau da Euskal Herriko bustigintza tradizionala, ezta? Zuk noiz eta nola hasi zinen bustinga lantzen? Ba, hau zen niretzako lehengoz denbora pasa bat. Eta azkenengo 30 urtetan nire bizi modua. Ba, ni saiatuko naiz bustinga lantzen, baina ez dakit ondo egingo badut, Bueno, hasi hartu zatitxu bat eta hasi lanean. Bai, horrela ondo, ez dakit nahiko hartu badut. Pizka bagitxu hobeto, Bueno. Ipini gainean eta ondo emon. Linkatu ondo makinean. Bai. Ez, ondio guzti barik. Vale. Betxo, holan bitxo. Ez, ustau. Baina finkatu eta espadago bueltak azten denean, egara juten da. Eta orain zer? Orain hasi bueltaka, eskudu ez guzti, eta hasi makinei buelta emoten. Vale, eske nire amatxorrentzako loroen txibat egin nahi dut. Ez dakit gustatuko basaio, Amak zorionez edo zoritxarrez semeak egiten daben guztia gustatuko, así que... Bueno, basaiatuko naiz, Betxo! Eskua guzti. Ez nahaztu, zehar galderak eta baldintza. Ez dakit ondo egingo dudan, izango da forma egokia. Kontuz beraz, ez dakit ondo egingo badut forma, ez baita zuzena. Haupa, Kerman, zelan doa? Ai, oso ondo. Suave gora, suave bera, suave gora. Bueno, ez dakit, posible da lehenengo egunean hain ondo egitea? Begia zabaldutea hobeto. Ez duzu ikusten okerra dagoen. Ez dakit, posible den okerrago egitea. Ama. Ba, lehenengo eta behin bajatu velozidadea, eta neu lagunduta lortuko dugu zeuzen. Bai, hau Amario paritzen badiot, ez dakit ondo hartuko duen. Bai, hartuko zu, beha, konpondute, aurretik... Ai. Berriro hasi. Ez dakit konpontzeko gauza izango nahizen. Kendu zati hori da, eta hasiko gara berriro. Bueno, badakiz ere egin. Miguel Pablori oparituko diot. Kerman bustina lantzen ari zela ikasi du posible da edo ez da posible, esaten dela, hau da, posible da zerbait egitea eta ez posiblea da. Bestalde kontuz, Kermanek baldintzak eta zehar galderak nahastu egin ditu. Ez dakit etorriko den, hori da forma zuzena, eta ez dakit etorriko bada, kontuz, ez nahastu zehar galderak eta baldintzak. Eta zuek badakizue zer egin behar duzuen, posible den guztietan, honekin edo arekin, baina egin.